egunero oso mediatiko bilakatu den gaia izanagatik, azpimarra hasi zenetik, Adrian Zelaiak ekarri zigun mahai honen gainera Kutxabank, eta hitz egin dugu Kutxabankei buruz, eta eman dizkiogu 1000 buelta. Adrian Zelaia, Gabon, eskerrik asko. Ekartzeagatik gaia, besteak beste. Gaur esango dizu Gipuzkoako Kutxako langileen sindikatuak hitz egin duela, pixkanaka kaskari sindikatuak, eta euren ustez nahita nahiezkoa da Kutxa fundazio bilakatzeko prozesu hori. Zuk joan hasten esan zen egun, etzen dela hain ados horrekin, etzen dela batere ados honekin. Horrentaz aparte langile horiek esan dute, onuragarria iruditzen zaiela akzioak saltzea, eta etekin ekonomikoak aztertu omen dituzte hori guztia ondorioztatzeko. Bueno, vamos a ver, pizkanakaren jakinarazpen horretan nik uste dut bi arlo ezberdin daitezkela. Alde batetik gauza berri batzuk edo batez be Gipuzkoarekin konkretuki lotuta daudenak. Leku batzuetan hasten dira esaten, bueno, igual Gipuzkoan beste irtenbide bat bilatu behar da. Ez dabe zalantzetan jartzen besteak egiten debena, baina indirektoki, ez? Bueno, igual Gipuzkoan egin leke gauza diferente bat. Bueno, hori gai horiekin kontu zibili behar da, igual dabiz apur bat Gipuzkoako biztanleak engainatzen. Zergatik, ze azkenian Gipuzkoarekin gertatu behar dana erabekiko da datorren astian, erabekiko da Bizkaian eta Araban. Zergatik, ze iardura finanziero dago azkenian Kutxabanken. Beraz, kutxen gehiengoan, eta Vital Kutxaren artean gehiengoa daukienez, prinsipioz, iardura finanziero noren eskuetan geratuko da, datorren astian erabekiko da. Erabekiko da Bizkaian eta Araban. Erabekiko da bebai, gizartekintzarako zenbat diru joango da urtero. Gehiengo horrek erabakiko dauelako. Beraz, Gipuzkoaren eskuetan, geratuko da diru horrekin zelan banandu gauza batzuk edo beste. Hori bakarri. Hori oso importante da, jakiteko, esaten denean eredu diferente bat Gipuzkoarako, baina zer dago horrekin. Ez bada zalantzetan jartzen Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban egiten ari dena, best planteamento hori holan egitea ez dako zentzurik. Bueno, beste konzeptuak ez da bakarrik pizkanaka beste batzuk esaten ari dena. Zer behin eta berriz, esaten nahitaezkoa dela. Nahitaezkoa dela, derrigorrezkoa dela, erabaki hori hartzea. Bueno, ez dakit nik ze terminoak erabili behar dugun momentu honetan. Gezurra. Gezurra. Ez dakit. Baina igual horrelako zer esan behar. Behin eta berriz esan duzu saio honetan, ez dela derrigorrezkoa. Ez dago, bai, egun hauetan gara gainera legebiltzarrean horretaz hitz egiten. Eta horretan aurrez aurre hitz egin ezkero inok ez dauz zalantzetan jartzen. A ber, zergatik ala ere errepikatzen ari dira behin eta berriz. Bueno, legearen letra batzuk hartzen ari dira aitzaki moduan. Legean zer esaten dauk. Azkenian aurrezke kutxak baldintza batzuk beteta, orain hauen kasuan adibidez, ez bat abezer egiten urte amaitzen danean bi urte behar dire banku fundazioak. Baina horrek ez dago baztertzen, bitartean aukera guztiak dago zala zabalik, legeak markatzen duen esparrutik ateratzeko. Gainera eurek be, eta beste batzuk, hasi dira onartzen, PSOE eta PNV-ko ordezkari batzuk, hasi dira, nolabait, kuestionatzen beste irtenbide batzuk, eske hau izlitzaki organak irren, baina kuestionatzen da benian bebai, onartzen ari dira, ez dagolako legezko derrigortasunik. Beraz, hilabete hauetan posible da beste aukerak aztertzea. Hori guztiak dakide perfectamente. Baina bakite be, gai honekin koste politiko oso handia izan daitekela, eta oso horrezatik oso jokatzen ari dira. Eta hori da modu bakarra ulertzeko zelan jokatzen ari dan. Hau da, goi mailako agintariak herri honetan dabilzolan jokatzen. Esaten, argi eta garbi, alde batetik derrigorrezkoa dana, jakinda ez dela, eta bigarrena esaten batzuka esaten ari dira. Ez dala eser aldatuko. Eta nola esan like ez dala eser aldatuko dana aldatzen danian. Aurreko gunean proiektatu gendun, ez dakite orain posible dan uste dut, bai? Gaia datorren hastian erabakiko dan azkenian konkretuki zer dan. Azkenian esan gendun moduan, oraingo aurrezko kutxak geratuko dira 15 laguneko patronato baten eskuetan, eta patronato horretan 15-etik 3 bakarrik egongo dira norbaiten ordez, konkretuki erakunde publikoen ordez. Beste guztiak dira personak fisikoak eren buruan izendatuko dabela hortik aurrera. Hori zer da? Hori da laguntalde bat, ustea botere guztiarekin eta laguntalde bat blindatuta. Edo zein kontrol publiko eta sozialetik blindatuta. Horren helburuak oso argi dago, zintzuk dire. Hain zuzen, hori. Hau da,
Ez da lezera aldatuko, esatia, bueno, ez dakit disparate bat, edo momentu honetan gezurritza erabili behar da. Naiz eta goi mailako agintariak izan, horrelako gauza bat esaten ari dira. Datorren hastian erabakitzen danarekin, dako jokua, kutxen kontrola, kutxen eta azkenean gure ekonomiaren etorkizuna eta gure gizartearen etorkizuna, jakinda sistema finanziero ze indarra eta ze boteria dukon gizarte osoan. Joseba Aranderan ze gehiago erantzun edo zu kontu honi? Ezin dut askoz gehiago esan, nik uste dut Adrianek nahiko garbi azaldu duela, ez? Gakoa dago BBK-an Kutxabanken gehiengoa daukalako, eta bi harretzi ez da goiti bera ezer aldatuko itxuraz, azken finean, nagusi den alderdiak ezarriko dituelako bere lagun batzuk, nola hori esateko, finantza fundazio horren buru. Baina biharretzi lagun horiek beste lagun batzuk aukeratuko dituzte eta gainera ez diote inorri kontu eman beharko, beraz, nork ziurtatzen digu 5-10 urte barru ez dutela esate baterako Kutxabank iberkaja batekin batzen. Momentu hortako baldintza komeni direlako, edo esan nahi dut, ez dago benetan berme errealik, esateko gaur egun bezala aurrezki kutxak errotutako erakundeak izango direnik. Inondik inora, bermatuta dago epe laburreko aulkiak gertuko jendearentzat izango direla, hori bai, lehenengo une batean, baina hor sartzen garen jokoan eta eman ditezken pausoetan, denetaik gerta daiteke eta pixkanakaren agiria benetan harrigarria izan da, azken finean egiten duen argudioak bihurtzen duelako aurrezki kutxa inbertsio funts bat. Hau da, diru bat daukan erakunde bat, eta diru hori han edo hemen inbertituko lukena nolabait diversifikatzeko, baina berdin izan daiteke Espainiako estatuko zorra, izan daiteke Iberdrolan partaidetza bat, edo izan daiteke BNP Paribaren partaidetza bat. Hau da, beuren argudioa da, azken 2 urteetan oso etekin gutxi eman digu Kutxabankek ondorioz, hobe dugu akzioak saldu, dirua batu eta duri hori zer nahitan gastatu. Orduan, epe jakin batean, aurrezki kutxarik ez da izango Euskal Herrian erroturik ez du zertan egon, logika horren arabera ez daudelako finantza sektorean pentsatzen, baizik eta ondare batek ematen duen etekinean bakar. Eguzi, nik esango nuke bankarizazio prozesua ja martxan dagola. Bankarizazioak suposatzen dituen arriskuak ez dira soilik geroan gertatuko, gaur egun gertatzen ari dira. Ikusten ari da nola obra sozialari dedikatzen zaion diruak utzitzen ari da, ikusten ari da nola Kutxabankek berak enpresei eta partikularrei ematen dizkien diru kopuruak eta laguntzak eta prestamoak utzitzen ari dira, zergatik, zeren BAL 3ko akordioak aurre ikusten dute azken binean bankuek eta kutxak beren fondo propioak igo egin behar dituztela. Orduan, egiten ari direna da, Banku Zentral Europearrean dirua erosten dute oso prezio bajuan, berkapitalizatu egiten dira, lortzen dute azken binean beren fondo propioak iotzea, orduan, hori Kutxabanken dako ondo dago, zen azken binean bere egoera saneatu egiten da, baina arazoa da ez dituela bere misioak betetzen, batez ere obra sozialari dagokionez, eta beste aldetik enpresaren eta aktibitate ekonomikoaren finantzamentuari lotuari dagokionez, ez? Orduan, galdera da, prozesu oso aurreratuta dago, lehen Adrianek esan duen bezala, BBK eta Vitalen kasuan biltzar nagusiak batu ingo dira, eta bi horiek baiezkoa ematen badute, urrengo astean, horrek suposatuko du, prozesu hori gelditzea oso zaila izango dela. Badago saiakera bat, Kutxan, Gipuzkoan, azken binean, non Ezker Abertzaleak pisu gehiago daukan, eta oposizioa egiteko posibilitate gehiago daukan, prozesu hori bertan bera uzteko, baina oso zaila izango da, zeren ja, prozesua ja abiadura bat hartuta dago. Ezker Abertzaleari egozten zaion beste kontu bat da, berandu konturatu dela honetaz guztiaz. Ezker Abertzaleak hasiera batean negoziatu egin zelarik, eta bereziki Gipuzkoan, ingenuotasunez pekatu egin zuela. Azken binean, hor... Ezker Abertzalea eta danok, ze horren kretatzena dena sinistea kostatzen da, Egia esan pasaden arte gertatuko dugu, ikusi arte, ezin neban sinistu hemengo alderdi politiko gai zirenik horrela jokatzeko, eta horrelako gauza bat egiteko gure finantza sistemarekin, ezket zinez gaitzala. Baina une berean, bankarizazio prozesuak herri gehien txuenetan oso antzekoak dira. Eta presio bat egon da, bai Espainia mailan eta bai Europa mailan, zeren ikusi dute alde batetik egotzi dute krisia eta sistema finantzioaren krisia kutxei, Espainian berezeki, esan ez, oso erabaki txarrak hartu zituztela, maileguak eman zituztela, arrisku finantzieroak hartu egin zituztela, eta hori zergatik, zen izugarrizko merkatua suposatzen du, eta banku pribatuentzako, kutxeak azken binean banku pribatuan bilakatzen badira, hor izugarrizko merkatua iriki egiten zaio. Eta hori oso interesantea da, bai Espainiako bankuentzat, baina baita Europa eta mundu osoko bankuentzat ere, zeren hor beren merkatu
merkatua zabaltzeko eta irekitzeko posibilitatea daukate. Eta argi dagona da, niri dutzen zait, Ezker Abertzaleak pekatu egin duela ingenuotasunez hasiera batean, eta gero ohartu da. Zer gertatu da, ohartu delarik ja trena martxan zegoen eta abiadura bat hartuta zeukan. Eta orain ikusten ari da, saiatzen da tren hori gelditzen, baina horrek suposatzen dituen zailtasunekin. Ikusiko da, ja lortzen duen, zaila izango da, prozesu hori gelditzea, zeren nahiko aurreratuta dago eta abiadura desente hartuta dauka trena. Betetzen da berriro profezia, ez da? Gipuzkoan jokatuko da eta foto finisha izango da, gertatu zen aurreko fusioaren saiakerarekin, zeinean gainerakoek onartu egin zuten eta azken momentuan eta boto bateko aldearekin Gipuzkoan atzera etzen onartu, ez da? Nik iritzia baino gehiago pare bat galdera edo ditut, ez da? Aipatu duzu eta nik uste dut hor dagoela gakoa, ez da? Berme falta, nork esan dezake momentuan ezer aldatuko espada ere lagun baten lagunak halako batean ezote duen lagun oberik egingo, konbenentziak horik, ez da? Estatutuetan, momentu honetan landu behar den horretan, estatutuetan ezarri daiteke horretaz nolabaiteko bermea, ze hori da zuzen ere neri berri egin zaidan argumentuetako bat Bizkainako Kaskariren agiri horretan. Galdera ere, eta zuzen ere horretan jokatzen da, zalantza sortu dit. Bai, nik hor esperantza izpi bat akaso badago. Azken finean, orain arte aurrezki gutxak ez dira izan gobernuz kanpoko erakundeak nola esateko. Ez da hor badago oreka zail bat jardun profesionala, finantza jardun profesionala alde batetik, eta bestetik hortik ateratzen diren etekinak gizarte ekintzara bideratze hortan. Eta orain arte aurrezki kutxak nahiko ongi mantendu duten oreka bat izan da. Esan nahi dut aurrezki kutxak ere etzuketela dirurik oparituko gaur egun Kutxabank aurrezki kutxak izaten jarraituko balu, ez? Kontua zein da, estatutu horiek, banku fundazioak idatuko duten estatutu horietan egin liteke saialdiren bat, nolabait, patronatuko kideen aukerak eta nolakoa izango den, edo berme edo minimo batzu finkatuko ote diren, hala baldin bada, eta posible da, argira atera beharko lukete. Eske harrigarriena da, egotekotan, hori agenda ezkutu batean legokela. Eta hor dago azken finean gakoa. Hori da benetan bermatu beharko litzakena, esate baterako, kooptazio bidez gidatuko da banku fundazioa, baina zerrenda itxi batetik aterako dira izenak, eta zerrenda itxi hori esate baterako legebiltzarrak bermatu beharko du edo. Gutxieneko baldintza batzuk, ezartzeko modua legean kontrakorik behintzat nik ez dut irakurri. Baina asmo hori baldin badago, debatea eskutatzen ari gara. Bai, eske ziurezki gauza batzuk egin lehik ez Gipuzkoan diferente, baina beti ere esparru horretan. Hau da, importantena ja ez da kutxetan erabakitzen, erabakiko da Kutxabanken. Beraz, ez dago aukerarik gauza bat edo beste bat egin da, aldaketa horrekin ez dozu zer konpontzen ez jarduera finanziarori buruz, eta ez gizarte ekintzara doian kopuru ere inguruan. Bakarrik gizarte ekintzarako lortzen diren baliabideak zelan banandu. Ze hori da, azkenean Gipuzkoan erabakitzeko egongo da aukera. Bestea, gehiengo erabakitzen da Kutxabanken. Arazo nagusia ez da, zuk esan duzu bezala azkenean, administrazio kontseiluko kideen konposizioa edo hautaketaren kontua. Arazoa da, eta hori Kutxabankeko presidenteak esan du, helburua zela, hemendik urte batzutara, kutxak mantentzea azkenean kapitalen 30% eta 70% izango litzateke kapital pribatua. Kapital pribatuak esan nahi du, izan daitezke mundu mailako fondo de pensionak, izan daitezke atzerriko bankuak edo Espainiako beste banku batzuk eta bar. Baina horrez gain, naiz eta kontrola mantendu nahi duten, egon daitezke opa agresiboak, alegia, mundu mailako edozein bankuk esaten du, opa agresibo bat jartzen du, eta orduan erosi egiten du, irentsi egiten du banku bat, beste kasu askotan gertatzen den bezala, Frantzia momentu honetan, adibidez, Alstom enpresa, enpresa estatu batek erosi egin du, opa agresibo bat egin du, eta erosi egin du. Ez dio galdetu administrazio kontseiluko kidei ados dauden, ala ez, ze iduritzen zaien, ze planteamendu estrategikoa daukaten, baizik eta bereien indar finantzieroa inposatzeko gaitasun eduki dute, ez? Eta hor bai dagola, ez dago inongo garantiarik. Eta 70% kapital pribatuan baldin badago, aski da bi akzionista nagusi elkartzea eta horiek kontrol hartzen dute, eta ja Kutxak minorian egongo lirateke eta ez lukete inongo posibilitaterik edukiko, azken finean bankuaren norabide estrategikoa finkatu alizateko. Nik susmot? Nik uste prozesuan inguruan eta seguruenik egongo zan, Ezker Abertzalea egongo zan momentu batean despistatuta, nik herritar moduan hitz egingo, eta niri herritar moduan momentu batean entzutea herri honetako goi agintariak engainatu egin gaituztela, ero ez dutela garbi jokatu, niri hori
hain gai importantearekin, iruditzen zait oso larria. Orduan, datozen urtetan, estatutotan ipintzen dala, nik, ez dotzat inungo kredibilidaderik ematen, prozesua horrela eraman duten politikariei, erogoi agintariei. Estatutotan ipiniko dozuna, baina orain arte esan duten espaldin bada egia, etorkizunean gerta daitekenarekin ja ez daukat inungo konfiantzarik. Maiz, estatutok badakigu zeintzuk diren BBKan eta Kutxabitan. Baigaz, hitz egin dugu batez be, hemendik aurrera, igual Gipuzkoan, euren artean gauza batzuk egiteko, aber zelan eratzen diren. Hau da, bigarren mailako kontu baten. Ez da besterik asunto horretan. Nik susmatzen dut hemendik aurrera batzuk hasiko direla argiago hitz egiten. Zeratik, ja kartak argi geratu direla, mai gainean, pasaren hastian planteatu zen proposamen horrekin, eta orduan ja, bueno, hasi dira batzu, ja, pizkanak hasi da hitz egiten, bueno, ez da ezer gertatzen igual kapitala, kanpoko kapitala sartzen bada, Vital Kutxako lehendakariak boto zuen El Mundo, atzo, izan dut, bueno, ni prest egongo nintzake akzioek, Vital Kutxak dituen akzioak, balio duten, baino bi aldiz gehiago, eskaintzen bada uste saltzeko. Eta, klaro, izan zuen bebai argita garbi, euren arteko integrazio kontratua deseginda geratzen da. Banku Fundazioa zangura du, bakoitzak hartuko dago, erabakiak bere kabuz nahi dauen moduan, eta nahi dauen momentuan, eta nahi dauenari saltzeko. Eta, peitu, zelako mentalidadea duen jendean. Ba, ze pena, baina datorren hasten ez, azpimarragia. Ida hilean azpimarragia. Oso beltzez marrazteatik, epela burreako egin nahi. Demagun estrategia bat, ez? Bizkaiak, BBKak mantentzen du Kutxaren ehundik 29, ehundik 30 jetxi behar duelako. Gipuzkoako Kutxak ehundik 20, eta Vital Kutxak ehundik 12. Hiru horien baturak ehundik 51 mantenduko luke, eta orduan egia izango litzateke esaten den hori, kontrola hemen mantenduko da, eta hau guztia. Kontua da, benetan horrelako asmo argi bat baldin badago, hau da, bide horri bat baldin badago, jendeari jakinarez egin beharko litzaioke, jakin dezagun zehatz-mehatz zerri buruz ari garen. Hemen kontua da, oso gai funtsezkoa dela, eta oso detaile eta zenbaki gutxi ditugula, eta jasotzen ditugun input apur horiek, pixkanakarena edo Vitaleko honena, nahiko kezkagarri eta harrigarria direla. Hora, nire ustez, orain Banku Fundazioekin egin nahi dana txarrago da. Ze hor, kapitalaren merkatuaren nolabait proiektu horiekin logika bat topatu daik ez. Logika ekonomika, igual bat etorreko zarala ez, baina honetan ze logika dago. Hemen ez da lortzen kapitalik. Ez da eraketarik hobetzen, alderatziz. Egon leiken eraketarik txarrena, erabiltzen da. Hemen dagoen logika da, ez dakit zelen, harrapaketa, hau da, orain arte, kontrol publiko eta sozialaren azpian zegoena, orain lagun talde baten eskuetan, hola.